Kaixo ikusentzule, kaixo, pelotazale, hementxe gaude, azkeneko jardunaldi, deu guain gontan, bibitako txapeliketan, eta Jokin edo Iñaki izango deu sailkatue izateko aukerak bi hoiek dituztelako, beste hiru bikote ja sailkauta daudelako, gaur, aztertuko deuna da, ze aukera dituen bitako bakoitzak. Asteburu hontan, 14. jardunaldin, 5 partidu izango die, Urrutiko etxe Aretxabaleta Elezkano eta Rezustan kontra aurrenekoa, Victor eta Albizu Irribarria eta Zabaletan kontra bigarrena, Ezkurdia eta Ladiz Artola eta Maria Ezkurrenan kontra hirugarrena, eta Bengoetxe eta Imaz Altuna eta Martijan kontra azkenekoa. Sailkapenai dagokionez edo sailkatzeko aukerai dagokionez, lehenengo partiduk ez du ezer influituko, orduan beste 3 partidutan zentratuko gea, eta hor ikusten deguna da 8 aukera daudela, 8 aukera horietatik 3 dauke Artolak sailkatzeko aukera, eta 5 berriz Jokinak sailkatzeko aukera. Horrek esan nahi du, Artolak 128ko probabilidadea ukiko lukela sailkatzeko, eta Jokine berriz 162koa. Bi horiek aztertzen hasita, Artola noiz sailkatu daiteke. Berak irabazi eta Altunak galtzea da aukeratako bat, edota berak irabazi eta Irribarriak Victorren da aurka jokatzen duen partidan irabaztea. Beraz, Artolak bai ala bai lehenengo berak irabazi behar du, eta gero, edo Altunak galduta, edo Irribarriak irabazita lagunduko lioke bere sailkatzeko probabilitate horri. Altuna berriz noiz sailkatu daiteke, Artolak galtzea utxarekin nahikoa luke. Eta Artolak irabazi ezkero ere aukera bat geratuko litzaioke, berak irabazi ezkeo, eta Victorrek Irribarrian da kontra irabaziko baluke. Beraz, esan dakoa 8 aukera daude, 8 aukera horietatik 5 Altuna sailkatzeko aukera, 3 Iñakik sailkatzeko aukera.